kanpokaldera iritsi, lehen luzea amaitu eta Ziabogari ekiteko eta ezin da ezer aurreratu. Orio momentuz eusten ari da. Ez da joan, ez du abantaila izugarririk irudi hauek azaltzen duten bezala, baina eusten ari da, nolabait Indurainen estiloak jarraituz ari da estropada hau egiten. Bai, haue dudarik gabe, bueno, naiz eta gaur dena ematea atera dudarik gabe eta irabasteko aleginak egin, uste gabe nere hor dago, ez? Joan den igandean aterakotako errenta buruan ertz batian hor egoten da, ez? Orduan, ba, bueno, naiz eta parekatuta egon, zertxo bat atzeago beren buru ikusi mantentzeko gai dira, batetik talde indartsua da eta lehen aipatu duguna, ez? Hor dago errenta ere. Untzi bat izan daiteke, baina San Pedro ere hortxe da, eta erne kanpoko balitzak ikusten ditugunean, Ziaboga egiterakoan ea nor den aurretik sartzen dena, eta ea nor aurretik irtetzen dena. Zer joan asteburuan San Pedro sartu zen aurretik, baina irten Orio. Xavier Andueza hortxe dugu zaran artean, aurrera, lagu. Asier Lopezekin iziteko aukera daukagun, Asier, bigarren, segundu bakar bat, Kostape aurretik gelditu da, nola ikusiz, nola izan da lehenengo txanda? Bueno, argi dago, estropa poletin dugu, ez? Haunta, esotet, zentzeu, momentu batzutan txendu behar, baina azkenian behien nagusitu dira eta behien zako zorionak. Ja, obia eman dezute ez, lehenengo jardu baino, hobeto aritu zate. Gaur bintzat bestarpegi batekin atzea, ez? Postu berrein. Bueno, moztu egin beharko dugu hau, Xavier. Pena bada, baina zarata asko dugu hor, eta nik uste, bueno, ba, entzun ditugula, pena txikia badutela ondarrutarrek ez irabazteagaitik txanda, edozein kasutan, Kostape eta ondarroa lehen txandako onentsuenak izan dira, orain, konzentrazio guztia, arreta guztia jarri behar dugu, bigarren txandaren berri emateko, hau benetan momentu garrantzitsua izango baita. Kanpoko balizak hor dituzue, hurbiltzen ari dira launtziak, eta ea orain nor den indartsuena. Ez dakit berriz ere, lehen txandan gertatu bezala, Oriok ez ote duen pitin bat lehen kaletik abantaila izango. Hondarribia laugarren datorrela dirudi, ez naiz autzartuko, ez errezatera, kanpokaldeko erreferentzi egoki eta jator hori ikusi arte, edozein kasutan arrokeriarik ez, eta diferentzia txikiak ditugu. Bai, ez da gertatzen ba hori, jonden igandean gertatu zena, ez? Eta 10 segundutik gora, 10 segundutik gora, errekorra nik uste gaur oso garestia dagoela. Tiran eta Orio, segunduren batean, San Pedro hirugarren, eta Hondarribia laugarren. Eta Orio, badoa zuzenean, ez dakite posible izango duen zuzenean kale bat irabaztea, baina gutxien saiatuko dira bigarren kale aldera joaten, hala dirudi, ez? Bai, denak paralelo hori egin dute, Hondarrabilak hori egin du, Donibaneko Orioke hori egin du, eta bueno, bate bestiei trabik ez diote egingo, ez? Denak oruz jongo dira, ez? Laugarren kale aldera, Aruntza Orioke erabaki hori hartu du, eta Hondarribiak ere bazirudien hortik jotzea erabaki duela. Tiran, aurretik sartu eta aurretik irten. Bai, dudarik gabe, esaten dugu, bueno, nahiko parekatuta zeudetela, segundo baten alde hau izango da, ez da ezerre, gertatzen dena, hemendik aurreako burutazioak, ja nola juten dira, nik ez dut, ez dela abantaila burua jateko eta kutsi horik Orion alde, orduan, abantaila hor daukate, errenta hor dakate joan den igandekoa, eta bueno, gauzatik joazten bezala Orioa jungo dela bandera, Eta denbora konokotxeak, lehenengo Tirani eman diote denborariko berena 10 minutu eta 15 segundu, bigarren Orio 10 minutu 16 segundu, hirugarren San Pedro 10 minutu 18 segundu, eta laugarren Hondarribi 10 minutu eta 29 segundu, eta kontutan hartu, joan den astean 9 minutu eta 56 segundu behar izan zituela Oriok lehen luze hori egiten, pentsa, gaur 20 segundu gehiago lan bera egiteko, edo eusten ari dira, edo baldintzak, arraunerako baldintzak, gaur okerrago daude. Haizea dugu, haizeak azkenengo ordu honetan, oain dela ordu bete egin dugu bat, eta Santuaren ostean Donostiako bahia honekin, eta haizea desente aldatu da. Orduan ez dugu esango haizerik ez zegoela erabat ateri, baina zertxo bait bazen, baina ez oraingo tamainakoa. Orain haizea gehixeago jotzen du, entzungo duzue, mikrofonotatik sartzen den haize zarata,
markak gaur joango dira pikutara, eta ikusi, Jose Luis, ze irudi polita, hiru untziak ia parean ditugu. Tiran, San Pedro eta Orio, kanpokaldetik barrukaldera jakina. Beste gauza bat azpimarratzekoa. Kostapek kanpokaldean lehen luzea eginda 10 minutu 20 segundu. Hondarribiak 10:29. Beraz, joan zen igandean diferentzia Hondarribiaren aldekoa 11 segundutakoa izan da. Orain bigarren luze honetan lehen luzean gertaturiko errepikatzen bada, Erne Hondarribiarrekin behar bada laugarren postu hori kolokan izango bai dute. Ikusi berda, haizean eragina, orain aipatu dugu leheno baino haizea gesiago dagola, horrek beti esaten du traba hundile egiten dula alde mesede baino, eta esan Kostapek harakoan 10-20 egin badu onuntzakoan 9 eta 55 egin ditula, ikusi behar, nik uste dute laugarreneako hortxe biliko direla, Ze polita jaun Andreok, hau ikuskizuna, goi mailako estropa da. Goi mailako hiru untzi ditugu nor baino nor ohorezko txanda irabazi nahian, eta batipat bigarren luze honetan San Pedro ikusten dut amorru biziz. Badute hauek gogoa lan ona egiteko. Aste honetan asko komentatu da Ramon Erostarbek untzia ezin izan zuela behar bezala gidatu joan zen asteburuan, Ziabogan kale egin zutela. Gero baita ere ginala txiki bat untzia zeharka jarri eta arazoak izan zituztela. Gaur badute San Pedrotarrek gogoa zerbait ona egiteko, txanda irabazteko alba da, baina hiru untziak oso parean ikusten ditugu eta estropada oso polita izan daiteke, emozioz betetakoa, naiz eta gauzak orain dauden bezala ikusten baditugu, ondorengo 4-5 minututan joan zen igandeko errenta behar bada erabakiorra gertatu Orioren alde. Apustuak hori izaten zuten, hori jo bandera txula irabazi duen orketzu jotzen, baina estropada Tiranek edo San Pedrok irabaziko zula gaurkoa, San Pedro hori ezin zaio ezer ukatu, talde handi bada, eta gaur dudarik gabe hori erakutsi nahiko du, aurreko puntan dagoela eta erakutsi nahi du hor dagoela, ezin zaio ukatu hori barkatu, 11 estropadetatik 9 irabazi ditula, aurrera. Eta gure ikusleek ere jakin dezaten gutxi gora bera hemen giroa nola izaten den, kontu bat, datutxo bat bakarrik. Lehen Juaneko